Kaixo, lagun ikertzaileok. Bueno. Oso pozik sentitzen naiz gaur. Badirudi, arduratsuak izan garela denbora luze honetan eta gutxinaka gero eta gehiago kaleratuko garela. Ai, ene, ze ongi! Bueno, guzti honenerako, orain, inoiz baino gehiago arduratsuak izaten jarraitu behar dugu. Gure eskuetan dago. Inurriei buruz ikerketa super ona egin duzuelakoan nago. Nik atxoko ikerketa egitean, inurrien ikerketa, txikitan asko gustatzen zitzaidan pelikula bat gogoratu nuen, Bitxos izenekoa. Filma honetan ikus dezakezue inurriek duten antolaketa eta indarra. Batez ere, taldeka jokatzen dutenean. Zoragarria, benetan. Gure puzzlea osatuz, hurrengo ikerketan landare bat izango da geure protagonista. Honen izena, Iruzka da. Baina Euskal Herrian beste izenekin ere ezaguna da. Prentsi belarra, sekula belarra, tefla... Zein kolorekoa da? Zenbat hosto ditu? Zeintzuk dira bere ezaugarririk nabarmena? Gaur, Mireia Delgado Esposito idatzitako ipuin zoragarri bat dakar zuekin irakurtzeko. Ipuina, Urrutiko erreinu batean du izena. Eta horrela dio. Urrutiko erreinu batean, duela urte asko, bazen gaztelu bat. Inguruko gazteluetan ez bezala, hartan ez zegoen printzesarik, erregerik, ezta antzekorik ere. Bertan, herriko pertsonak bizi ziren. Egun batzuetan beldurtiagoak eta beste batzuetan ausartagoak diren horietakoak. Hori bai, gazteluko bizimodua hobetzeko lana egiten zuten pertsonak ziren guztiak. Biztanleen ezaugarrietako bat, eraikitako gauzak beti hobetu daitezkeela sinestea zen. Horregatik, ohikoa izaten zen gaztelua obretan ikustea. Leihoak handitzen, geroago txikitzen, ateen formak aldatzen, dorreak estutzen igaroten zuten eguna. Lan hau ezen inoiz amaitzen. Horregatik, beti eskura izaten zituzten pikotza, pala eta karea orea. Taldeka antolatzen ziren hobeto jarduteko, eta talde bakoitzak ardura bat zuen. Hormak, leihoak, dorreak, zimenduak, eraikinean hobetu beharreko guztiez gain, bazeuden egunero egin behar ziren beste hainbat lan garrantzitsu ere. Taldeka eta txandaka egiten zituzten. Janaria prestatu, garbitu, gaixori jartzen zirenak zaindu, lurra erein, garaia heltzen zenean, frutuak bildu, animaliak zaindu, eta bar. Bazeuden inbidiak jota gaztelu hau suntzitu nahi zutenak. Bertan egiten ziren jolas guztiak gaitzesten zituztenak. Beraiengandik babesturik egoteko, erreka batek inguratzen zuen gaztelua. Urarekiko gertutasunak eragindako umeltasun honek zimenduak ahuldu ez zitzan lan handia egin behar izaten zuten. Izan ere, gazteluko lagunentzat garrantzitsuena zimenduak ziren. Eraikin guztia eutsi ahal izateko, dorreak barne. Beharrezkoa baitzen hauek sendotasuna. Beraz, nahitaezkoa zen sotoen umeltasuna eragoztea. Honek, lantalde handi eta indartsua eskatzen zuen. Hau zen arerioentzat talderik
arriskutsuena. Askotan saiatu izan ziren gaztelua suntsitzen, baina hori eragozteko hainbeste pertsona zebilen eslan ezinezkoa egiten zitzaien. Horregatik, zimenduekin arduratzen ziren pertsonak bahitzen zituzten zerbaitetan. Zimenduekin trebea zen horietako bat Ane zen. Neska ausart, adimetsu eta maitagarria. Lan guztiak jolas bihurtzeko gaitasuna zuen Anek. Jolas asko konpartitzen zituzten gazteluko askorekin, baina gehien Maialenekin divertitzen zen. Bai, Aneri asko gustatzen zitzaion Maialenekin jolastea. Jolas pila bat zituzten, eta garaiaren arabera aldatzen ziren jolasak. Bolada honetan, gehien errepikatzen zuten jolasa, sekretuen jolasa zen. Sekretuak asmatzen zituzten, beraiek bakarrik uler zitzaketen, hitzak asmatuz eta erabiliz. Aneren lana arerioen jomugan zegoenez, egunen batean bahitu zezaketeela bazeketen biek, eta egun hori heltzekotan, adostua zuten nola jarraituko zuten sekretuen jolasa elikatzen distantzera bazen ere. Espero zuten legez, urriko gau batean gazteluko atea bota eta Ane eta beste 180 zimendu arduradun bahitu zituzten. Gertu samar zeuden eraikin zatarren artean zatarrenera eraman zituzten. Aurreko urteetan bahituriko beste batzuk ere han zeuden. Debekatik zegoen hitzezko komunikazioa gaztelukoekin. Telegrama bat bakarrik bidal zitekeen hilero. Eta esateko zeuden gauza guztiak esaldi batean biltzea ezinezkoa egiten zitzaienez, pertsonen barruak zimeltzen joaten ziren. Hau zen arerioen tresnarik baliotsuena gaztelua suntsitzen joan zedin. Debekua usela medio asko ziren zapusturiko harremanak. Hala ere, gazteluko biztanleak argiak ziren eta bazekiten zirrikitu oro aprobetxatzen. Aneri ez zitzaion bat ere kostatu Maialenekin sekretuen jolasa berreskuratzea, telegramen mugen gainetik. Telegramekin ahalik eta gehien gozatzen bazuten ere, ezin egoinak harrapatu zituen zenbaitetan eta Maialenek askotan azperen egiten zuen barruko minak kanporatu nahian bezala. Halako batean, inork espero ez zuenean, azperen luze bat egin eta airea indar bereziarekin atera zen bere ahotik, haize bolada indartsu bat sortuz. Orduan, inguruko guztia mugitzen hasi zen haizearen indarragatik, zirimola handi bat sortu zen arte. Zirimola hori espaziotik mugitzen hasi eta Ane eta besteak bahiturik zituzten eraikin itzuziraino heldu zen. Haizen indartsua haizea, non lurrikara batekin gertatzen den antzera, eraikina apurtzen hasi baitzen barruko guztiak egan ateraraziz. Zirimolak bahitutako guztiak gazteluraino eraman zituen, aske utziz, eta arerioak urruti bultzatu zituen, betiko desagertu ziren arte. Ordutik aurrera, bizitzak bere horretan jarraitu zuen arerioen arrastorik gabe. Hori bai, gazteluko biztanleek ez zituzten inoiz bistatik aldendu pikotxa, pala eta kareorea. Hala bazan, edo ez bazan, hala izan dadila gure herri txiki honetako klasetan.
Bahiturik zeuden lagunek, toki horretatik hilero telegrama bakarra bidal zezaketen. Telegrama bakoitzean hitz gutxi sartzen dira. Imagina ezazu zure lagun bati idatzi behar diozula eta bakarrik 7 hitzetan laburbildu behar duzula esateko daukasuna. Egin froga eta idatz iezaiozu. Gaztelua biztanle guztien elkarlanari esker mantentzen zen zutik. Izan ere, denon artean beharrezko hobekuntzak egiten zituzten. Gogoratu, taldeka antolatzen zirela. Ardura guztiak beraien artean banatuz. Zimenduak zaindu, dorreak txukundu, janaria egin. Askotan taldeka lan egitea ez da erraza, ezta? Hala ere, gauza sendoagoak eta bereziagoak ateratzen dira elkarlanaren ondorioz. Horregatik, gaztelu bat eraikitzea proposatzen dizuegu. Gaztelu hau, pertsonekin, arearekin, kartekin, ez dakit, bustinarekin edo beste edozein gauzarekin sor dezakezue. Denon artean egin ezazue. Horretarako, lehenengo eta behin, egin beharreko guztiak zerrendatu. Ondoren, lana taldeka banatu eta prozedura zehaztu. Azkenik, materiala bildu eta aurrera artelanarekin. Eta gaur, nola ez? Berriro karaokea! Musika maestro! Bihar arte lagunok, musutxuak! Amaratza marmarka, amaratza marmarka, marmoka. Dirdirka eta dardarka, dirdirka eta dardarka, marmoka. Saltoka, urazpian saltoka, ez egin niri hozka.